etxean kabitzen. Nik konponduko dut. Nola? Ikusten duzue horman dagoen kuadro hori? Nik ez dakit kuadroa zer den. Horman dagoena, eta 4 punta dituena. Barruan marrazkia daukana. Bai, hoixe bera. Eta zertarako nahi duzu kuadro hori? Kuadro horren barruan argazki bat dago. Gu hor sartuko gara eta dena ikusiko dugu. Baina konturatu egingo dira. Aldaketa nabarituko dute. Okerrena ez da hori. Nola de Montres hartuko gara hor. Kuadro horretan ez gara kabituko. Utzi ezadazue. Neu arduratuko naiz horretaz. Zuek itxi begiak eta konturatu orduko kuadroaren barruan egongo zarete. Sarean zuntzun, sarean zuntzun, sarean zuntzun zena. Laukirikun, laukirikun, laukirikun lena. Bertan ari dira txotxabarrekin. Jolasean ari dira. Lehen da bizi bota egiten dira gero banan-banan hartzeko. Beltxiki kale egin duzu. Orain ni naiz botatzen. Hartu dut. Bat. Lortu dut. 2. Beste bat. 3. Eta ni noiz izango naiz ni botatzen, aspertuta nago. Jai dugu. Martxa honetan denak hartuko ditu berak. Eta beste bat. 4. Etxe bat egin dut. Begira zazue. Hemen ni biziko naiz. Txotxak ez kendu. Horrela ez da jolasten. Ba, ni hemen. Horrela ez du balio. Ez kendu txotxabarrak. Ni ari naiz jolasten. Emaidazu, oraindik ez dugu bukatu. Orain ez da etxea. Orain karratua da. Nork hitz egin du? Nik ez dut esan hori. Esan du karra. Karratua. Ama, etorri! Zer duzu, Katalin? Norbaitek karratua esan duela. Bai, baina guk ez dugu esan. Ez dut zer ulertzen. Gu hemen geunden, eta ahotsez ezagun bat entzun dugu. Bai, ama, norbait dago etxe barruan. Gu bakarrik gaude, ez izan inozoak. Inurri bat izango zen, edo bestela haizea. Jarraitu jolasean. Zertan ari dira txotxabarrekin? Hemen ez dago inor. Nork esan du hitz arraro hori? Kutxa bat da. Azenarioak gordetzeko? Edo trampa bat azeria harrapatzeko. Barrura, ez zara hortik irtengo. Eta jan nahi baduzu, jan itzazu azenarioak. Belarritik helduko diot. Ez, arren, ikusi egingo gaitu. Adarra joko diet. Kuku, hemen gaude gu. Ez adarrik jo. Zer ba? Zuek ez alduzu esan. Kuku, hemen gaude gu. Guk ez. Eta ez dugu ezer entzun. Ai, ama, hemen badago norbait eta adar joka ari zaigu. Inurria ote? Ez, hemen ez dago inurririk. Gainera,
Neguan lotan egoten dira. Nor ote da? Hobeto esan, nortzuk? Egia da, hau esan dute. Kuku, hemen gaude gu. Ez dago inor, gu eta zure ama besterik ez. Ba, nire amak ez du horrelako txantxarik egiten. Kuadroaren atzean espadago. Egia! Ez dugu begiratu. Begira zer egin duzun. Katalin, zu ere erruduna zara. Ez sartu honetan. Sentitzen dut nahi gabe izan da. Orain konpondu egin beharko duzu. Bueno, ez zaitez horrela jar. Nik uste dut horrela dela. Ez dut uste. Oso arraro geratu zaizu. Katalin, zer izan da zarata hori? Zarata entzun dut. Zer gertatu da? Ez ere ez. Jolasten ari ginen eta... Nik irrintzi bat bota dut. Dena dela etxera joateko ordua da. Arritzazue galleta batzuk bidean jateko. Eskerrik asko, agur. Bihar arte, Katalin. Katalin, bainu hartu behar duzu. Bai, ama. Bai, ama. Nor konponduko gaitu? Hau nahastea. Nik nere zuaitzera itzuli nahi dut. Horixe bera egingo dugu. Kuadrotik irtengo gara eta nahastea konponduko dugu. Nola? Hori, nola? Ez algaituzu gehiago nahastuko. Sorginkeria berriro egingo dut eta geure onera itzuliko gara. Ene, begira nola gauden. Zer egin duzu? Ederra egin duzu. Nola edo ala konpondu egin behar duzu eta berehala. Ni ezin naiz itxura honekin inora joan. Lasai zaitezte. Uste dut badakidala zer gertatu den. Lotan daudenean sartuko naiz eta kuadroa ondo ipiniko dut. Sar zaitez berehala eta konponga itzazu. Azkar. Ea nola izan daitekeen. Agian horrela? Hau sustoa. Eskerrak konpondu den. Izarrak, bazterrak nahastea du gogoko. Ez etortzea zenuen? Eskerrak konpontzen jakin duzun. Oso erraza izan da. Laukia ondo jarri dudanean, irudia ondo osatu da. Jakina, lehen txikik eta beltxikik korrika egin dute Katalinen ama zetorrelako. Ez zara azarretu? Ondo dago, ondo amaitzen dena. Ontza jauna, iritzi berekoa naiz ni